Hasiko gara, bale? Arratsalde on denoi, eskerrik asko etortzeagatik, Maspro ekimenaren baitan antolatu dugun saio berezionetara. Eskerrak lehenik eta behin musika bulegoari guartzeagatik, eskerrik asko Salabedekari ere bai, eta eskerrik asko zuei bai guautik entzuten eta hau jarraitzen ari zareten hoi, YouTubeen ere bai hortzabeten hoi, eta batez ere etorri zareten hoi. Eskerrik asko. Eskerrik asko denoi, arratsaldeon, ez arraroa arratsaldeon ez datea julen, baina arratsaldeon denoi, mila esker etortzeagatik, eta hortxe streaming bidez ikusten ari zaten guztioi. Ezoiko B-aldea saio bat izango da gaurkoa, asko hitz egingo dugu, eta batez ere, gonbidatu oso interesgarriak dazkagu, eta bereiek ere bai hitz egingo dute. 3 bloketan banatuko dugu hau, eta gauza desberdinak jorratuko ditugu bloke bakoitzean. Hori da, 3 elkarrizketa, 3 bloketan banatuko ditugunak, lehen blokeri deitu diogu nola zabaldu zure musika, PR edo prentsa arduradunaren lana, eta honi buruz hitz egiteko gurean izango dira Beñat Rodrigo, Kiliki, eta Lasturreko prentsa koordinatzailea den Ane Garzia. Bigarren blokean, ekoizleen figuraz arituko gara, izan ere, ez dakit, ulertzen aldugu ekoizlearen figura. Galdera honi erantzuteko, Alai Ormazabal, Alai eta Alejo Orbegozo Kelepo ekoizleak etorriko dira gurera. Eta azken blokean, managerraren lanari buruz arituko gara, zer da manager bat, ze funtzio dauzka. Hortaz arituko gara, Jim musikako Ander Merinorekin eta Jokin Pinatxo, Janus Lester musikariarekin batera. Hasiko gara lehen blokearekin, sar daitezela gonbidatuak, lehenengo gonbidatuak. Zuekin Beñat Rodrigo Kiliki, Chill Mafian ezagutu genuen Errotxapeako artista, orain bere bakarkako proiektuarekin dabilena. Eta bere alboan, Ane Garzia, bidelagun Lasturreko prentsa koordinatzailea. Kaixo, arratsaldeon, bioi? Arratsaldeon. Eskerrik asko tortzagatik. Zuei. Lehen blokea, nola zabaldu zure musika? Zer den PR bat edo zer den prentsa koordinatzaile bat? Ane, zuzenean zuri galdetuko dizut, zure eginkizuna hori delako. Karo, asko entzuten ditugun terminoak dira askotan ez, edo hitzak, baina nik uste ez dakigula zehazki, zer den PR bat edo zer egiten duen prentsa arduradun batek. Esan dezuen bezala pixkat galderan berez da musika zabaltze momentu hori, horretan laguntzeko balantaldean daun pertsona, ez, pixkat, baina egia da dela estrategia eta, estrategian eta ze kontatu nastentzea pixka lanean. Ez, orduna behin, diskurtsa hori prestatu, zer kontatu behar deun, eta hola, nundi joan, iritsi nahi duen lekua musika horrekin edo bira horrekin, pixkat hori da. Gero, leku bakoitzen eta ezberdinak dira, paperak, baina, ikusten da, burkena hori da. Zabaltzen lan horiek egiten dituen pertsona edo ardura. Hori da. Promo bat egiterakoan, ez dakit zenbat figura dauden ekipoan bertan, Kiliki zuk zenbat pertsonekin hitz egin duzu zure diskoa zabaltzeko, promoa egiteko, jende asko dago? Anerekin. Anerekin, ane da bera da bakarra. Hago gehiago, baina haien hitzak ez duen beste porta. Arako, sabes? Ja. Anez, zenbat zarete? Hor, berez prozesuan lantale oso duten gara, baita Elias manager bezala kasu honetan. Ez, parte guztik parte hartzen dugu gaina, gure laniteko modua oso ekipo niten dugu lana. Orduan lantale hori nik uste deuten gehala pixkat ale guztietan, ez? Baina esaten izuen bezala, leku bakoitzen azkenean batzutan desberdina da. Gure kasuan bai gehala lantalde txiki bat musika proiektu propioetan eta orduan bai juten gehala batea. Nik egin hitz egiten nire managerrekin, baina disketxarekin egiteko edozein traturako egiten gu berarekin, sabes? Baina baldin magu zarantza bat, elkarrizketa bat rokezea. Komunikazio asunto horietan bat zuzenago gu, bai. Hori. Karo, hemen bada promo garaia egiten zaion zerbait ez, aro bat bezala, nik uste askotan esaten da ez musikaria, ez dago promo garaian orain, eta ez du ezer egingo, eta promo garaian daudenean edo zaudetenean musikariak, nik uste gauza gehiago egiten direla, ikusgarritasun gehiago duela artistak. Suposatzen dut hemen estrategia bat edo antolatzen dela, ez dakit, nola izaten dira promozio garaiak, nola antolatzen da estrategia konkretu hori, eta baita ere galdetu nahi zunea zuk bakarrik edo PR batek bakarrik lan egiten duen promo garai bat dagoenean. Promo garaiak izaten dira, orokorrean da, besti berri bat daukezunen, disko berri bat daukezunen, edo bira bat daukezunen pixkat kontatzeko, ez? Hori dira, printzipalak esango dugu. Baina egia da, proiektu bakoitzen adibidez, proiektu bat hasten nahi deanen, adibidez daukezu momentu bat hori zabaltzeko, baina proiektu bezala, nahiz eta zerbait konkretua zeduki. Orduan, kasu bakoitzen pixka desberdina da momentu. Nahiz eta orokorren hori da,
disko berri bat atatzen deunen, badakizue, bialtzizkitzeu gaza guztiak, nola ingo deun, eta hori. Eta esan diazu baita, haber momentu hortan bakarrik egiten den lana. Bakarrik hor egiten den lana edo urtean zehar egiten den zerbait da. Eske berez, gure kasuan, nola lantalde barruan gauden, denbora guztin, zaude pixkat prozesu hortan sartuta. Baina badaude beste piar batzuk diela, autonomoak edo enkargazituzu bakarri, 2 hilabete, justo elkarrizkate batzuk izteko, konkretuki disko hori zabaltzeko, edo abesti bat, edo ribira bat. Baina berez, gure kasuan bai gaude pixkat implikatuta denetan. Baina eta ibada zerbait konposatzen berria, bai abarrun gauden noiz atera, pentsatzen, nola kontatu. Ez gaur ongera justu bain kontatu diazu pixkat gauza berri batei buruz, justu komunikazio buruz gauzatxo bat, orduan ja buruan daukezu eta zuaz pixkat pentsatzen denborakin. Eta hortxe, bainat, zuk adibidez, diskoa edo zerbait berria dagozu, ez? Eskuartean, nola egiten dozu, zuk badozu ja pentsatuta zer nola egin nahi dozun, edo aholkua eskatzen dozu, nola izaten da prozesu hori? Nik egia esan konkretuki ez dut normalki deus pentsatzen hortan. Baina ere dauka basan da sumitua, nire lana dela kantak egitea, eta egon pasaitzazke da 4 orduen paranoiatzen, baina ez duela konklusio oso produktiborik aterako, sabes? Ez dakit, niretzat da como, behitu, ekipoari erran, hau daukat, sabes? En plan, eta hau da erran nahi duana, nola komunikatzen dugu muezu hori, sabes? Baina nire apartetik... Baina justu nik uste zure kasuan barkatu, baina zure abestiak ja de por si eukitzen dute diskurtso oso formatu bat. Orduan, hortan lan egitea baita errisa da, ez zer gehiago askotan pentsatu behar izan, izan gabe, ez zure gauzako oso dirigiuta daude askotan. Bai, baina zuek egin behar duzue rollo hori nola... Bai, nola kontatu, bai, pixkan nola paperera eraman ez, eta nola kontatu. Bai, ni pasatzen dut, hau izanen da movida, eta gero... Suposatzen dut, ideala dela, esango duan hau ez gertatzea, baina gerta daiteke kasuren batean promo on baten beharrek edo estrategia on baten beharrek sormen prozesuan interferentzia egitea edo, esan dut, baldintzatzea sormena, baldintzatzea, adibidez, plazo aldetik zerbait baldintzatu behar du, ez, esan dut, estrategia bat egiten bada epe luze batera, suposatzen dut, kaleratzen datak edo bete behar direla, ez dakit. Zuen kasua zein da. Bai, baina ere zukik jartzen dituzu kaleratze data horiek, nahiz eta ekipok aholkatu azken desizio hori zure izan behar du, sabes? Eta noski afekta dezakela, baina ere sentitzen du, como artistaren lana dela, jakitea non jarri mugan, non, badagoela naren parte bat dela zure kueban encerratuta, sabes? Eta ez afektatzea gehiegi, sabes? En plan, nik gutxien saiatzen naiz, como beti afektatuko nago, baina ez afektatzen ere buruari gehiegi, como zeintu dira dinamika komertzialak, honek funtzionatuko du, honek ez, ze hori artistikoki oso limitantea da, eta epatzen ari zarena baita, sabes? Baina nire lana da, sabes? En plan, zuek erraten bai zu hau da kaleratze epea, eta nire ez banaiz iristen, nik baiatzen badut, pues, nire errua da, sabes? Karo, bai, baina, baita guk nik uste asko hitz egiten deula artistekin eta badakizu gutxi gora beran noiz bete daiken, noiz ez, ze margenakin kontatu ez, eta gero baita eske uste gure arloa pixkat independienteagoa eta dana azkenen beti egon behar da, artea aurretik, ez, eta obra aurretik. Orduan, zerbait aldatu behar bada, gehienetan aldatuko deuz, ze honeako izango da. Ez gian, ezakit, igual aitanakin ezin dezu atera besti bat, abuzoa eta gero ezakitzegatik, baina gu saiatzen geha beti azkenen pentsatzen emaitza hortan, ez? Eta emaitza hori garrantzitsuna azkenen abestia edo diskoa da. Eta horrekin lan itea, baina, bueno, bai da asko zerrexago lan itea ondo, epeak betetzen eta denbora gehiagokin, baina, bueno. Karo, baina era berean promoa izan daiteke ere bai, asko ikusten da azken aldian, promo batzuk ere bai badirela oso artistikoak edo, ez esan dut, baduela ere bai narratiba propia edo, bat egiten dutela, agian artistaren narratibarekin eta kreatiboak direla zentzu horretan, orduan suposatzen dut hor, bi gauzak begiratzen direla, ez? Claro, bai, eta hor baita dauzketzu ja egutegi batzuk horrezin diela gauza asko moitxu, bai, hori egia da. Eta horiek a posteriori pentsatu beharko zinituzke. En plan, igual listoago izango banintz, baina nik ez dut imaginatzen neure burua kapaza izaten kanta bat egiten ari naizen bitartean, pentsatzen, claro, egin behar dut hau, zeda katxo teknika edo katxo taktika, sabes? Edo inkluso aurrera, lehenago, ez? Badau jendea ja lehenagoa beste euki aurretik badakilaian nola, baina nik uste justo guk lan egiten duen musikakin ez doala hain... Claro, adibidez, udako kanta bat atera behar badezu, esan dut, moan ja badakizu udan egingo duzula, edo udan egin behar duzula, edo lehenago. No, eta gero ere daudenak, daude,
haien diskoaren tematika eta diskurtsoa dakitenak deus egin aurretik, sabes? Baina niri arte mota hori ez zait deus interesatzen, sabes? Ez badago zerbait improvisaziorako sortzen ari zarenean, ez da artistikoa, sabes? Kasi da zapatak egite bezala, sabes? Zakit. Hane badago baita, ez, artista irakurtzea, ez, beharra dago, hortan, ez, ikusi behar duzu nolakoa dan, zer behar duen, eta hor komunikazioa ezinbestekoa iruditzen jat, ez dakit komunikazio hori igual batzutan distortzioren bat egon leike, baina saiakera hori egon behar da, psikologo lan hori egon behar da baita. Bai, osan nik uste hori funtsezkoa dela, ez, ezagutzea artista hori nolakoa dan, eta zer esan nahi duen, eta ez, osea, ez el todo bale ez da, ez? En plan, ala, besti bat eta behar dugu, berdintza izan bestidan edo berdintza izan zaiten, jende berdinak initzain bardet, eta jazta ez, pixkat pentsatu gara dukezu ondo. Bai, eta hori ezagutu eta entzun, ez? Baita hitz egin asko eta entzun, zen nahi dezun, eta norabide berdinak juteko. Manier batekin berdintxo izango litzateke. Bai, ez da. Gero, osea, tratu pertsonal hori baldin baduzu, pues, errasagoa dik. Claro, era berean arlo psikologiko hori begirare bai, badago, suposatzen dut, PR baten edo prentxarduradun baten pertsuasio lan hori, ez? Esan nahi, igual guri tokatzen zegulako beste aldean egotea, kazateri bezala, baina esango nuke bai lantzen dela edo, bueno, galdetu nahi ezun era berean, baina lantzen dela harreman sendo batzuk eraikitzea edo gertukoa izatea medioekin, esan dut, nola kudeatzen da hori? Nolakoa izan behar da medioekin PR bat edo? Zein dira sekretuak? Ez nire bastante transparentea orduan ez detola antzezan asko egiten, baina bai, osea, egia da bai, ez? Tienes como que caer bien un poco. Eta saiatu bai, que te hagan caso, ez? Azkenen txapa eman, baina bueno, ez dakit. Pero como la vida misma. Eso, total. Bai, baina badago saltzaile figura hori, ez dakit sentitzen duzun. Bai, pixka bai, osea, konbentzitu gara daukezu jendea, eta askotan gauza berria dienen, ez? Konbentzitzea, honek pena merezi du entzun, ez dakit zer, bai, pixka bai. Negi esan parte horre pixka lotxe ematen dit askotan, baina bueno. Imeiletan beti galdetu zer moduz, ez zaizunean importa eta horrela. Super migajeroa. Total. Nolakoa gara edabideak, kasu honetan? Ez, zuek ondo. Lanetatik egon. Beste batzuk igual. Ni saiatzen naiz beti erantzuten, egia igual beti etzela iristen. Bai, zuzate superjarra. Baina, hemen esango ez, baina nik bakat lege bat, barne lege bat ola, Julen jartzen baiate, osea, niretzako email bat baldin bada erantzute, baina baldin bada tipo batzutan generikoagoak dira emailak, ez? Copy-paste bat, ez? Claro, hor egia batzutan esatela, bueno, agian ez da niretzako. Naiztan eri bidali bidaten, ez? Ez bazaizu inbeste importa niri pertsonalki idazteko, ez? Hori da. Gustau zait, aplikatu behar du baita. Truko, hip. Bueno, zuek Chill Mafiaren garaietan ezagutu zenuten elkar, eta bada binobio kurioso bat, ez? Askotan komentatu izan zen, ez? Alde batetik Chill Mafia bezalako talde bat, kaletik sortutakoa, eta nahiko hegemonikoa da enpresa batekin, lotura hori lasturrekin. Nola ezagutu zenuten elkar, nola izan zen lehen da biziko kontaktu hori, eta ze iritzi zenuten bata bestearena, edo aurre iritzirik bat zegoen? Pila. Eta oraindik baita, no te creas du, que... Bai. Guk ezagutu nuen Elias, dela gure manaierra, zelako Benjarten manaierra. Gara hortan Benjarte zegoen lasturren, pues porque no les interesaría mucho. Uler dezakete, había que ver lo que eso estaba guapo. Baina... Eta bera ezagutu da, kontua da bera zegoela ertean. Gara hortan zezen, post-pandemia, movida hauek. Eta ja sinembrearekin lanean, eta heldu momentu ban, non kendu zioten ertea, eta izan zen plan, chavales, nirekin jarretu nahi baduzue, pues izan behar da hemen barnean, eta guk, pues, okei. Osa, ni zurekin nago bitartean, eta nire manaierraz fidatzen naiz kasi nire itaz baino gehi, osa, bezordun, eta gustora nago gola, gainera gustatzen zait, osa, diskurso hori de monogamia bala da terrible, baina palkurro kunde hori izatea, sabes, en plan, palagunak hori izatea, sabes, en plan, yo estoy casau, sabes, en plan, bai. Zeuna. Hane, suposatzen dut, artista bat, baina kasu honetan, kilik edo bainaten inguruan ari gara, baina suposatzen dut artista profil desberdinak daudela ere bai, lan egiterako garaian. Batzuk gehiago gustatuko zaizkizu eta beste batzuk gutxiago. Edo besterik gabe agian desberdinak dira eta listo. Zerekin topatzen zara eta nun kokatuko zenuke Beñat? Beñat, nun kokatuko nuke... Ze artista mota? Miedo, Ze artista mota, oso horreixa da. Eliasak eta ni justu askotan hitz egiten dugu, dala errexenetagoa lan egiteko. Benetan, Txaloak. Benetan. Zegia da, ze lehen esaten una pixkat, ez? Azkenen gauzak arbi dauzke, osea, talentutik aparte ez, baina dauke, zakinetzako autentizidadea beti, bai publiko bezala eta bai lanean, garrantzitsuna, ez? Eta justu nik uste Beñatek hori daukela, soberan,
eta erreixa da berakin hitz egitea, osea, super ondo, bai. Normalean berarekin baina... Berarekin joan behar zaret elkarrizketetara, ala, ez, hori ikusten da ere, bai, batzutan prentxardu duna elkarrizketetara joaten da ere, bai. Ez dakit den artista joango dela ziurtatzeko, edo ez dakit zuen kasuan nola egiten duzuen lan. Madrilen banago, bai. Madrilen bai, eta hemen ni hemen baldin banago baita, ze karo, nien Madrilen bizi naizen ez naiz beti oten hemen. Baina bai saiatzen naiz edo gauzak haundigok eta hola dienen jutea. Baita ba hori ez, bakarrik ez juteko eta arazo bat baldin badago norbait oteko. Osea, kontzertu batean manaierra bezala, edo manaierra edo bukerra bezala, bai, horregatik izaten da pixkat. Eta gauzak fiatzen. Eta garatu daitezke gauzak, rollo, jo que se, kazetari bat, o promotore bat, hola, pasatzen duela una línea de respeto, ez dakit. Bai. Jo que se, duela gutxi bolo batean, zen amaitu eta 2 minutura zegoen tipoa, ni kamiseta gabe luziendo terrible, eta tipo, venga, orain TikTok bat. Eta zen como, eskerrak etorri zela, eskerrak bat erratera a la puta calle, ¿sabes? Momentuan negoen ez da pentsatzen, ¿sabes? En plan... Ja, horzuk bizkar zain lan hori ere egin behar duzu, ez? Bai, batzutan bizka bai, eta baita gero, honeako, ez? Batzutan sortzen dira olako gauzetan harremanak, gero itzen daik ez zula, eta zakiz ez sortzen da, beste oportunidade bat, orduan baita ondo da beti hortik ibiltzea. Ja. Eta ze profil topatu duzu, bainat esanekoa, baina nolako artistak daude? Denetik, ez dira kontar. De todo, bai, a ber, ez dakit. Azkenen gure lanean justo gehienan antzematen dana zein implikatzen den gehiago eta zein gutxiago, ez? Eta horrekin jendo arrexagoa lana. Zezuk ikusten batzun norbait, zaudela zu lanean hortan, baina zaudela implikatuta parte horretan, oso zaila da, ze daukemen barrako zu ez konbentzitzen bakarrik edabideko ia berriteko elkarrizketa hori. Baita, artista horri iteko pena merezi du, lezak zer, orduan badaude olakok. Eta gero, bueno, daude beste despistatu que se olvida y no aparece, baina, bueno, hori gutxigo. Ni hori izan naiz, Bai, nekin ez, bai. Horen ja, ikasi dut Google kalendar erabiltzen. Ja. Nekin oso ondo portauz egi esan, Karo, normalean, saritzen da edo, nik uste ulertzen dela edo, ideiak argi dituen artista bat, agian hobea dela edo, ez, ematen durako konpromeso handiago dela, baina era berean ez dio hainbesteko margen hauzten bere ekipoari, ez? Esan, nahiago duzue igual malguago den artista bat, edo ideiak super argi dituenak eta oso kuadrikulatu dena. Hombre, nik uste ekilibro pixkat behar dela, ez? Osea, askotan dauzkezu ideiak super garbi, baina gero hori, balen esan den bezala, paperea traduzitzeko zaila da, orduan pixkat gidatzea eta hori. Osea, nik uste tobena dela, izatea, osea, nahiz da ideiak garbi euki, beti hon behar dago beho zein arlotan, ez? Baina bai, eukitza malgutasun hori, zure talantale bat lima daukezu fiatzeko, zesaten dizuten, ez? Eta denon artean pixkat badan hori konstruitzeko edo... Baina, zuk argi dozu ze artista izan nahi dozun? Edo igual ez, ze artista ez? Bai, referente negatibotan argiago daukat, gero ja ze artista mota izan nahi duan, ustut, joan nahi zela ikasten, eta segitzen dut ikasten mobilak egiten ditudan einean, sabes? Ze aurretik ez daukat hainbeste kapazitatea edo da ulertzeko eta tal, sabes? Baina ez asko egin. Igual, ez laguntza horrek ere. Bai. Bueno, eta eta polita da, ez? Claro. Eta ikasten eta bidean pixkataldaketak egotea eta retoak eta ez? Ez que ni olako artea kontsumitzen dut, egiten zaidalako kreible, sabes? En plan, azkenean duela 200 urte ez dugula musiko bat entzuten virtuosoa delako. Baizik eta nolabait gu ikusten dugulako berarengan, ez? Como... yo creo que... tal. Sare sozialen kasuan zer egiten duzu ez, karo? Jaio ziren, horrela, zerbait pertsonalagoa bezala, baina gaur egun badira herramienta super garrantzitsua eta esango nuke medioek hortik edaten dugula ere bai askotan. Hor sartzen zarete, ekipo bezala, ez artistaren arabera, ez dakit? Izaten artistan arabera gehien bat. Osea, bai sartzen gara pixkat egutegia eta hola egiten, ez? Azizatera bar bada, ez zer iragarri bar badeu, bueno, egun horiek markatzen eta hola, baina berez, osea, gu badauke urrostereko parte bat diela artista helduagoak. Hoiekin bai sartzen gara pixkat gehiagoz, ez daude familiarizatuta. Baina hauek adibidez, ez? Osea, sarekin jaiozate. Orduan, baita, osea, esan dezu, ez lehen ez diela gehiago pertsonago bezala sareak, baina uste horta bueltatzen nahi dela baita pixkat, ez? Saretakoa, osea, nahiago jendek ikusiz kiliki gaurtze bazkaldu don, beti portada edo kartel bat baino, ez? Orduan, ez badau improvisazio eta parte pertsonal hori ikustetiak ez dute lando funtzionatzen ez da.
Orduan, kilikik igotzen dituen selfieek eta ez dira paktatuak, ez? Osea... Ez, horiek dira aginduak. Hori beti sorpresa. Bai, horrek behartzen hau lasturrek, por contrato. Uno gaur tokatzen Astean zaizu. bi selfie con cara de mierda. Ai, ama, bai, sare sozialena, ez dakit igual bai badagoen, kasu honetan ez datuzu, bale, berak badaki manejatzen, baina igual egon leike denboraldi bat ez duena nahi, eta ez da ezer gertatzen, ez dakit. Bueno, osea, batzutan bai dau vale. pixkaten plan Bai. bera, tal, omoitu kontzertu hau ez dakizer, bai, pixka bai. Eta gero igual, zerbait anuntzetu behar dezunen, bai igual hitz egiten dut tekstu bati buruz, ez, edo Hori. nola kontatzen eta hau ez dakizer, pixkat relato hortan, baino... Bai, bezerran nuenean kontzertuak kantzeratu behar nituela ebakuntzara kangati, pues, asko revisatu genuen, ez, como ere ongi egoteko. Bai, nola kontatu, noiz hori, bai. Bai. Gero ere, guai dago musikari izatea, ze ez zara influencer bat, orduan ez baduzu deus ateratzen, egon zaitezke, 3 hilabete deus zure aurpegi erakutsi gabe, horrek inkluso misterio puntu bat ematen dio, sabes? Baina asko eskertzen dut nik ez behar izatea egunero zerbait igotzea, sabes? Eta pasatu alizatea aste bat, de detox, soilik begiratzen TikToka, sabes? En plan. Baina badago beldur hori, ez? Artistek ez dute Ja, Ez egotearen baina beldurra. batzuk egotearen beldur hori, ez aztu Bai. eta ez da... Eta normala da, ez? Nolabait dena da oso inmediatoa, baina nik kezkatuta dagoen artista bat izango banu aurrean errango nion, tranquil, jendea zutaz horitzen dela, eta jo que se, bura datorkit, el glositoko beten ditu bi elkarrizketa urtean, ematen duenean, ateratzen dira 2 meme eta suficiente, baina ere, gutxi egoteak, no, ematen dio un... Igual ez ditu una Claro, tonteria, ez, pero bai, tienes razón. Baita, No sé. osea, depende ze kasutan eta depende ze publikoa daukeen, ez? Bai, Osea, baina baita, ez bai autentikoak, sari horiek, claro. jendea espertu egiten da. Eta igual bai utziko izula jarraitzen, baina autentikoa alimatzea bai ongo haitxo egiten horren plan, boa, bereste, Bai, no? nik Con uste que sale bai. la próxima vez. Osea, es que nik uste kasu bakoitzazkenen mundu badala. Nola egiten da autentiko bilakatzeko artista bat ez badu sare sozialak erabili? Hori ikusten da edukietan, ez? Ez dutuzula. Ikusten nabaritzen dela, esan Nabaritzen. duzuna, igual adin bat, o belaunaldi batekoak Bai. diren musikariak nabaritzen da norbait dagoela horatzean. Oso esterilak bezala dira, Bai, ez? TikTokak Postak nabaritzen dira. da basta. Badago, bebe. Bai, eta tekstuak eta hola. Osea, bai, bila testuak. nabaritzen da, bai. Baina gero funtzionatzen dute, osea... Bueno, depende. Claro, era berean badute beste belaunaldi bateko publikoa edo izan dezakete ere bai, ez? Esan, publikoa ez da berdin. TikTok pila bat, del Nil Moliner, ate behar duela kanta bat, eta ikusten dut, erraten dut, ez dakit nik asko pegatzen Ja, digun bere mobidakin, TikTok ez? honek, sabes? O ez bere mobidakin, sino berarekin pertsona bezala, en plan, ez dut ikusten natibo de TikTok ni padio, sabes? Claro, baina Baina bai, gero nik uste- tiene visitas, y... Ja. Claro, pero a ese nivel baita nik uste dut askotan baita prestatzen dituztela kontenido horiek ja ez pensando en lo que el artista, ez ze artista zes nahi duen edo nola. Gehiago bere publikoak ze espero duen edo nola iritsi behar dien publiko horta. Ja. Y ahí la autenticidad a veces, ez, pues, se desvía eta badaude artistak ez zaiela importa. Hori pixka talde batea uzten. Bukatzeko, zuegin bukatzeko, musika industrian ez dago, osea ez da bat ere parekidea oraindik musika industria, baina bai, esan izan dela, prentsa arloan edo PR arloan emakumezko desente egoten direla, proportzioan edo alderatuz beste arlo batzuekin edo beste eginkizun batzuekin. Sekula pentsatu duzu horren inguruan, gogoeta egin duzu edo, esan nahi dut, ez dakit, ze bada nahiko kuriosoa. Osea, bai, nik uste dela bastante evidente, bai. Ni soilik zuet ezagutu zaitut, orduan, eta 100%. Claro, baino gure taldean pixka, Maria, Ja. osea, bai egia da gehienan eska gehala, hori egia da, eta orokorren baita, osea, egia da. Imaginatzen, bueno, kazetaritzan baita gertatzen da pixkat, ez? Orduan ikuste bai dela pixkat rol hori, ez? Komunikazio rol hori, ba, ezakitu juta, bueno, ez inposatuta, baina, bueno, ez? Daula paper hori como más oitxutago gaudela, hau ezakit, gaude orokorrean, soziedad esan nahi dut. Orduan leku hori, ba, ezakit, leku goia da, produkzioan eta hola guaindik ez daude hainbeste. Ja. Geroz eta gehiago, da eskerrak, baina, bai, egia darlo badala konkretuki, neska, bueno, emakume asko daudela. Ba, eta baina eskerrik asko etortzeagatik. Geratu goinateke ordu bete, baina, esker, bai. urrengo gonbidatuak zaita. Gero. Beste batean. Gero geratuko. Eskerrik asko etortzeagatik. benetan. Mil Ama esker. pareja, eskerrik asko. Zuei. Bueno, bigarren blokearekin goaz. Bigarren blokea beste melodi bat da, nahiko guapoa esango nukenik. Ulertzen Gustoko alde- duzuzuk, eh? Bai, hau. bueno, a ber, agure, bai, baina. Ai. Galdera da, ea ulertzen dugun Euskal Herrian, batez ere, baina ekoizlearen figura. Ea badakigun zer den ekoizle bat. Eta honen inguruan hitz egiteko urrengo gomidatuak dira
inoiz baino aproposagoak. Bai, ekoizle gisa ari direlako, bai beren proiektuentzat, baita besteentzat ere, Alai Ormazabal, Alai, zatoz gure gana, eta Kelepo Alejo Orbegozo. Bueno, Alai Ormazabal, Alai, Zarazo Zaia Puta Zamaxi Litea Txopet Brabarekin kolaborazioak egin dituena, musika produzioa ikasi zuen Valentziako Berkeley kampusean, ala bai? Bai. Eta, bere ondoan zestoatik Alejo Orbegozo Kelepo, Gris Estaldean aritutakoa, eta orain zure bakarkako ibilbidean. Kaixo. Kaixo, bikote. Ze moduz? Ondo. Bihar ostirala. Ona. Noitzarra, Bueno, meloi bat irekiko dugu beste meloi batekin. Musika elektronikoa, etiketa hori, ez? Zuek bazaudete edo kokatzen zaituzte edo zaituztegu, esango dugu, ez medioek eta musika elektronikoan. Nola ulertzen duzu etiketa hau, galdetu nahi dizuen ere bai ea zentzua duen, eta ea molestatzen dizuen etiketa honek. Molestia ez. Nik etiketa ez dakit, gauza positibo ez ele guztet ez dakit. Bueno, beti ikusiet hola, aurreneko aldiz diskoteka junitzanetik beti hola ikusiet ez dakit espazio libre bada, nahi da nahiteko, beti hori, lekua bilatu ez duen jendiak horri bilatu du beti lekua, ez dakit, elektronika behare gauzak esperimentatzeko gauza increíble bada, ez dakit mugabeko estilo bada, osea, artista izan da ere, osea, abaniko bat irekitzea zu hor, pasada dala. Así que ez dakit nidana positibo ezela ikustet, eta gero, hori, negatibo kutsu horrekin esateun jende hori da, ze jendek esatuen, igual pixka horre imate jo goloria, bueno, moztu, que yo si entro, chaval. No, da, nik uste baita, osea, igual, badola jendea zaiona gustatzen, genero asko daudelako baita elektronikan marron. Orduan, osea, eske oso tipikoa da jendeak esatula tekno denai, eta teknoa da genero bat elektronikan marron, eta gauza asko daudela, baina nik askotan azaltzet bi moduta ulertzetela, osea, netzako dago produkzio elektronikoa, ze baukazu gauza asko euneko elektronikoki produzitzea, baina ez dianak musika elektronikoa, eta gero dago musika elektroniko generoa baita. Eta horren marrun genero asko. Baina nik bi distintzio horiek ditut, ze ustez produkzio teknika bate bai dela, eta gaur egun produkzio teknika horrekin pop pilo bat itea adibidez, edo, bueno, roka ez dana, edo estudio baten grabatze ez dan guztia hola itea gaur egun, osake. Esan hori da, ekoizlearen rol nagusia edo erabakiak hartzea dala, aldiro ari zarete, erabakiak hartzen, baina askotan igual profil oso tekniko edo friki batekin lotzen dugu edo. Zuen ustez, ze ekoizle mota daude, eta zuek ze ekoizle mota horretan sartzen zarete? Ez dakit, pertsona bezain beste daude, Azteko, ez dakit, ni ekoizle, esan diat, deitu diazu ekoizle bezala, baina ez ni ez dakit noiztik aurrera nahi zen ekoizlia. Ez dakit, nahi baitare, bizio zuan inde musika, beti, investigatzen hau nahi musika, nola grabatu, katxarruak, ikusi 1000 bideo zuezazu bezala friki bat naiz, egunero hain naiz, egunero, ez du joan ez baldin mobilaken gauzak ikusten, eta momentu bat iriztea, joder, ez dakit, jakituria, se supone, hola ez dakit, jendeak esatit, bidera, osea, ekoizteko, jakituria bat hartu detela, eta hortikan aurrea, ez dakit, jendia utziten hasi zela, hori ekoizteko, eta hola, baina, ez dakit ekoizteten, osea, produktorea nahi zen, ez dakit, ni bide lagun bat, edo, ez dakit, psikologo bezala, edo, hola, baina, produktore bezala, ez dakit. Eta ze erabatakoa nahi zen, ez dakit, ni uste estilo diferentiak, totalmente dauela, batzuk, igual beat batzuk iti dago ertetzezakoe, beste batzuk melodia errezo emategoe, beste batzuk inkluso mezklan asko zobio dira, abeltonek, horretik, ez dakit, fera ezberdinetako daue. Eta, gero, ez dakit, itzengo dune, aldi mazu bakoitza ze klasetakoak egan, o ze koloretakoak. Ja, erabakinak intzesan nahi zen, nik bai ikustetela, erabaki asko hartu baiala, baina, oso desberdina da, nire ekoiztea, ekoiztea ikasiet kontrol kreatibo eukin nahi nolako, eta erabaki horiek eukitzea gustatzen zaitelako, eta nire soinuan nola dan nik manipulatu nahi nolako, eta nik erabaki nahi nolako bukaeraino. Orduan zentzu hortan bai, erabaki guztin boterea daukazu, baina beste artista batzukin zesio oso hondik meia. Bai.
Osea, beti da... Hor ez tozu ikusten hain beste zure burua, ekoizle bezala. Bai, bazea Baita ekoizle, ere. baino nik uste kasu hortan baizela gehiago igual Alejo esatzen bezala bide lagun pertsona bati bere ideiak materializatzen laguntzen, baina igual eta askotan zure estiloagatik aukeratzen zizue, Baita beti, bai. Bai, Azkenean. eta kasu hortan, osea, nik beti pentsatzet imposiblea dela zuri ez sonatzea. Nei oso zaila egite zai behintzat, osea, ez dut lortzen kanta bat ondo bukatzea, ez banago guztua, eta guztua bali banago kanta horrekin seguruna nire soinua dauka. Baina, Baina, pixkat gehiago te ditzezu, Bai, hoi da. paleta sonora gero bakoitza beria daka, beste artista bat gehalako, eta beste jendiakin lanian gabiltzanean, pixka eta abanikoa zabaltzezu, porque bakizu ondo dauden gauza diala. Bakizu zure proiektu batian etzen nula sartu, igual bombo bat, o kaja bat, edo pat bat, o lit bat, o akapela bat ez da izek, ez da increíble, baina beste pertsona batekin, ez da ezu, ez da puta madre, ez da ezu, venga, aurrea, bakizu ondo. Igual horretik ez da triunfo emeste ez da, hauek ez ibiltzatik, baina ez da... nahi beste pertsona burun sartzen, saiatzen naiz. Eta beti referentziak eskatzen ditut, pilo laguntzait horrek, zen nik referentziakin jokatzet. Orduan, ez dakit, igual ez dakit, biali ez dakit ze bajo mota, ze kanta mota, ze energia mota, igual, abstrakto goa izan zake, konkretu goa izan zake, baina referentziak pilo laguntzait. Hoi gabe, bai ezin detela beste pertsonan burun jarri. Eta gero da, igual kanta bat produzio edo disko oso bat produzio. Osea, ja, disko oso bat produzio erraldi maizu, ja, gauza serioa, ez dakit, nik behintzat asko ez ditu produzio, egia zen, no me lo voy a flipar, baina, tokatu zaite denean, hori, gustatzen zait aurrena paskari bat itian, etxian, karrilera atzujan, ez mitiko, ardo pila batean, mozkortu, eta ezagutu artista, nundi datorren, noa nahi duen jutia, bai, ez dakit, porque azkenian, hori, erdipedo batzesea, eta ez dakit, gauzak barrutik, bai, behaien nervioso den, nire nervioso, no, ez dakit zen lekutan nahi deun iritsi, igual datoz gira batetik superkainero, da urrungo alasai nahi du egitea. Osea, hori dana, nun diatorren, eroso nun sentitzean, ze bilatzea nahi duen baitare. Eta behin hori jakin dagoan, behan potentziala ikusi, eta hori aberaztuko dugu, eta agrano jun ez dakit. Eta musikan zuten jarri baita. Baitare. Pilo bat. Bai. Pilo bat. Karo, kokatu zaituztegu zaku berean, ez, musika elektronikoa aipatu dugun melodi horretan, baina badituzu egiteko mota oso, edo modu, hobeto esan da, oso desberdinak. Ez dakienentzat, Alejo zuzatoz, katxarroen mundutik, esan dut, hardwarearen mundutik, sinteak, sekuentziadoreak, gauza fisikoak, gailuak edo instrumentuak, eta ala izuzatoz gehiago interneteko mundutik, ez? Ordenagailuarekin soilik lan egitetik, eta agian jendearen belarritara, kontrolatzen ez duen jendearen, eta kontrolatzen duen jendearen belarritara, antzeko gauza izan daiteke, ez? Esan dut, ez dela hainbeste desberdintzen emaitzari begira, baina suposatzen du lan egiteko moduak oso desberdinak direla. Ez dakit belaunaldi kontua den, analogikoa versus digitala, zuek noizbait pentsatu duzue beste muturrean egoterena, adibidez, ala izu katxarroekin egoterena eta Alego zu soilik samplekin edo ordenagailuarekin egotearena, edo nola iritsi zarete puntu horietara? Nik uste hasiera baten, neregatik balitz, eukiko nitula katxarro asko, baina neukan dirua. Eta oantxe bertan ja, kontuatu naiz, gustatzen zaitela aldeten, nire buruai aukerak murriztu iteizkiot kreatiboagoa izateko. Nire buruai baita forzatzeko beste bide batzuk aurkitzen. Nik uste, bazakit, adibidez, obsesio asko dago ekoizlen arten ezakizema plugin eukitzeko eta hori dena komentatzeko eta zuzin daukazu eta ni beste hau erosi eta ezakizzer. Nik ez eta aguantatzen konversazio. En plan, ez ez soportatzen. Minimoa daukat, nasketa egiten terriblea naiz, orduan nasketantzako beste batzu bialtezkiet gauzak, eta nik super gauza gutxikin funtzionatzet. Eta hola gustatzen zait, baina baita, eta nik uste askotan komentatu deula, oso toki desberdinetik koizte deula. Nik uste batez gure musika danen. Zuri adibidez, improvisatzea asko gustatzen zaizu, eta nik normalen burun ideia bat daukat zer nahi detenin, eta hoi bilatzen juten naiz malgutasun batekin, eta gero beti sorpresak aurkitzaitut bidetikan, eta igual desbiatuten naiz, baina normalen ideia bat daukat burun asteko eta ordenagailuekin nahikoa daukat. Karo, suposatzen dut egiteko moduak baldintzatzen duela sormenare bai, ez? Esan nahi dut, ez zarela ideia berdinetara iristen, sinte batekin baldin bazaude, edo ordenagailuarekin baldin bazaude, ez dakit hori gertatzen. Bueno, nire kasuan ez. Teklatua bokat, Teklatuak ina. Bai, baina, esan katxarro bat, ordenagailu gabe katxarro bat, edo ordenagailu batekin baldin bazaude, ez dakit ideia berdinak ateratzen diren, nahiz eta pertsona berdina izan.
Totalmente... Zuk esan zenean, arratoiakin pintatzen zen Bai, ditula notak. nire kasua, Eta ni joi ditut pianon, eske. Ila dana, lehen esan ezun bezala nik bai hardware asko biltzet, gehiengoa hardware biltzet, baina bai pluginak biltzetut, eta beltonei dekan emate jot, editau asko ez ziteten, baina derri horre edita behar da, bueno, nik iteten musikerago, baina bai hardwarea biltzetela gehien bat. Baina hori, ibiltze hardwarea, hori mindiak disparatzen ditut hardwarea, eta gero katxarruan potentziala atatze jo, bai filtruak, molbentiak, zuku atatze jut horri, efektuak askotan esternuak biltzetut, eta ero bolkatze berri eta grabatutet, gitarra grabatzea, hauzoa grabatzea zela. Eta, bueno, ni hola funtzionatzet, eta, bueno, zuk esan dezun bezala, piano bat jo, piano akustiko bat, edo pianoa plugin batean jota, ez dakit. Nei behintzat, pertsonalki melodia atabar baldin baditut, bestera batea atatzea eskit, beste pausa bat daka, sinte bat hartzetenian pat bat. Bai sintea karakterri diferentia aska, eta bat hartu edo bestia hartu pat bat jotzen, melodia ezberdinak atatzea eskit, beste tempo batian grabatuko nitun, bakoitzak ez dakit. Beste leku batea ematit. Eta ez dakit, pluginak erabiltzen ditut gehiago, behin osatuta askatenean abestiak, igual, brillo horiek ezin ditutenak atea, hardwaretik, edo sonido horiek, pixka modernu hodian sonido horiek eskatzen baldin bai produzio batek, edo lago gauzetan. Apaintzeko bezala. Bai, hori da. Bueno, ez ere, ez dakien entzat pluginak dira instrumentu gila. Pluginak lirateke, ordenagailuaren barruan doden instrumentu, programak bezala, ez gango dugu horrela, esplikatu. Zuek zuentzat goizten duzue, baina baita beste artista bat zuentzat ere, zertan nabaritzen duzu aldak, suposat dut ezberdin izango gola. Bai, oso. Artista profil desberdinekin egin duzue lan, zertan nabaritzen duzu aldea bat eta bestearena, norberantzat edo besteentzat egitaren aldea? Pixka lehen esan deuna, norbean eta bestiantzago lan egitea, hori, totalmente ezberdina da. Nire kasuan, hori, paleta bat eta hortikan oso zaila datzia. Bigarrengo diskoak egin hau, eta ez dakit, beti, bueno, aldatu gengoet, hien dituen ez dakit zema kantu, asko ez dakit hogei bat kantu edola, beste paleta batzuk egin da, gero danak deskartatzen hasi naiz, da berriz hasi naiz ekosten berriz bueltatu da, kelepon, bidea, ez dakit, da igual hola izan berdu. Bai bestiantzako lan egin detenean, nahi txirri hau itei, baina esatet, jasek ez da guai, baina hor guztet. Eta bai artistai gustatu itezako bestiai, eta orduan ez adezu, bueno, laixek ilitzeak. Eta kero hilabete eta esate, jo, ziagondo ziok. Baina atea berda garaian, euneko ez da sinisten. Norberantza da, noiz amaitu, ez? Kanta, noiz geratu konforme. Bai, noiz amaitu, bueno. Ni bakoitzean errexo itet hori, Bai, porque ez dela amaitzen, erabakitzen duzula noiz gelditu. Hori da, bai, porque, igual kobarde banaiz, porque pentsatze kanta bat, bai, bueno, talde banakanean, bai hor mila buelta emate ginen, gaina 5 pertsona daude talde batian, bakoitzan entxea daude, diskusioa daude. Baina goin momentuan, iristen naiz puntu batea, esatetela, bueno, kantu honek gehiago ez dit ematen, ni goin momentuan sentsazioa egin gehiago ez du ematen. Ni honek gehiago ezin dio zuku gehiago batea, hola xustet. Eta ondo baldin mago, diskoan sartzea, eta ez baldin mago, ez da sartzen, eta zuzenetako erabiltzet, edo beste zertako. Eta ikusten baldin mago, potentzial gehiago da gala, bueno, pues, hemetik pare bat hilabetea igual beste energia egin nago, eta zuzenian gehiago desarrollatzet, eta jazta, ez da, hola hartu eta. Beti agian ez da epifania hori gertatzen, ez? Ikusten duzun, ez, momentu hori nun ikusten duzun, ja kantak ez duela gehi ematen. Hori da, baita ere ez dia hitak, osea, ez da musikan, kasua meintzat ez dia hit. Ez dia, 3 minutuko radioformula dian hitak experimentala dira, orduan, beste rolloa. Esan dizutena, zoi un kobarde. Nik bi galdera dazkat batera, alde batetik. Karo, musika ordenagailu batekin gaur egun edo zeinek egin dezake, nik doa galdera pixkat, demokratizatu da sormena edo ez dakit nola ditu, baina hori topera. Uste duzue horrek iruzurgile asko jaioarazi dituela, esan dut, edo zein da ekoizle bat orain zerbait egiten badu, eta gero ea ekoizlearen figura, ez dakit agian harremana izan dezakete, baina ea Euskal Herrian ekoizlearen figura ondo ulertua dagoen eta errespetatzen den, bai ekonomikoki eta bai filosofikoki. Nik uste tranpaskoita daudela gaur egun, bai. Adimen artifiziala dago, ez dakit, sample biblioteka daude, gauza praktikamente inda daudenak ematizkizuna, eta tranpaskoita dago gaur egun, bai.
eta jendea zentatu, perfectamente. Baina, bueno, netzako askotan zerbait benetakoa ez danen apesta, orduan ez dakit. Zaki da, netzako ekoiz, hori, produktoria dira, netzako, bai, osea, opa la chavaleria, osea, ez dakit, ba hori, bide motz batian nigu aldatozte, gauzak esan du bezala, erabatea du beste, alduen bezala egitu, osea, nik esatet, errespetuakin, musikakiko errespetuakin ite maldi mago, eta goguakin, grinakin ikasteko, esatet, da opai, eres produktor, da, zera, da, nahizun dana, eta bestela, eta ite maldi mago, bi kantu batea, eta bi txorra daiteko, eta urrungo urtian jauzteko, eta da, porque gaur egun erramentak, ordena horiak dizu kanta bat, osea, 5 minutun tema bat itiak azu. Hola, ez dakit pixka pena batet, horrek, ez dakit. Ja, baina, ados, en plan, hoi balin bada iteko modua, eta benetan pertsonalidade artistiko bat helarazte bau, palante. Hori da. Bai, porque justu alderantziz, nik egotiaga, eusen egotiaga, bosteun pista egiten, media bialdu analogikoan grabatu, bestia eta resulta bat mierda aldi maiz ez, que venido. Eta beste bat txispazo batian atatzen bali maizu, guapo bat, ez aupai, ez dakit. Bai, total. Eta ekoizlean figurana, Euskal Herrin, nik ez daukat oso argi nola da hon. Osea, ez dakit nola esan, jende askok ez dakit nola ekoizten musika. Osea, ez dakit zuzenen grabatuta dauden gauza gehienak, autoekoitzik dian, osea, nik uste, ni bintzat izen asko ez ezkit okurritzen ekoizlenak. Eta ez dakitan ez dialako ezagunak, edo oso gutxi daudelako, eta igual denbora asko damakin profesio bat dala kasu batzutan, osea, mota batekoa, eta gu beste mota bateko gehala, eta igual gure motako ez daudein beste, ez dakit. Karo, gertatzen da Euskal Herritik kanpo jendetxoagoak diren herrialdetan eta ekoizlearen figura oso konsolidatua dagoela, eta orduan ekoizle batek bere royaltiak dazka, bere egile eskubideak ere bai, managerra inkluso, bere fi edo tarifa fijoak eta duinak esango dugu. Oso urruti gaude hortik, ez? Oso. Usmoa nuen, baina galdetu nahi nizun. Hombre, bai. Ba, oso urruti, osea, gero ikusi musikan zein bat dirudon, daun dirua de pixka malgazta hoitea, ere ustez, ez dakit. Zeba. Bueno, horre tira bat itzitik dago, baina hori urrungo batago. Eta hori, ekoizle baten lanea dirua iristeko, talde eta espaldien bat dirua iristen, eske oso gurti gaude, horre iritsi arte. Nei askotan pasazei gainera, iruditzen zaitela jendeak ez dula ulertzen oso ondo. Zein dan lanoi, eta osea, bai, ze itean, eta zenbat landan. Bai, DJ-ak eta jazta, osea, ez dakit nire launak eta, bueno, oso gertukoak esate, nun pintxau berdeko, ez dakit, ez grabatzetenik. Gure movida hoi. Gaur esan dio dame elkarrizketan hijoa bilua eta zeta, bueno, produzioatik eta, ze produzioa, bueno, Euskadi, gaztean hijoa, bale, eta, bale, ez dakit zeiteten. Eta gitar jole baten jarduna edo ikusten da asko zerrexago, ez, osea, grafikoa. DJ-arena esan duzu eta bagor, remixak eta featuringak hitz egiten Ainhoa eta Biokorren inguruan, konfunditzen diren gauza dira edo, karo, remix bat, nola egiten da remix bat edo, nola egin beharko litzateke batez ere, esanet, remixaren movida nola, artistak esaten dio DJ-ari edo remixerrari kasuan eta remix bat egitea koiztea ere, bai, untxean, ez? Bai, nik ez ditut diten, osea, directamente, es porque, osea, eskatzeisunak, pentsatze du, ostia, honek, izte pilotala, ostia, tal, ez dakize, nik 2 minutu nindaka, da ez dakit, bombo bat aldatu, eta kapela sartu, eta 2 pat sartzia, 2 minutu nintet, baina, zoze, norazku egiteko, zu esan zuen bezala, berriziako iztu behar dana. Osea, kantu bat inbertezu, berriz. Total. Eta gero gaina, esatetena, joezi, abesti hori itaguan, 1000 ordu sartu izkoe, kriston ondo da abestia, osea, ni torri eta, osea, puzkau berdit, osea, ez dakit, ez como que, enaiz oso eroso sentitzen, egin izan ditut, osea, oin ez egiten, baina egin izan ditut, eta ez dakit, ez naiz oso eroso sentitzen. Bai, fiturinetan, ez dakit, sentido gehiago guztia jo, porque ja kanta ingabe dago, eta bakoitzak, osatzezuk abesti bat bien artean, bi artistan artean. Eta horren alde banago, ez dakit. Alde bilak, baina, ni fiturinara. Nei produkzio horik eta super divertigarri bat iruditzen zaite egia esan. Osea, oso ondo pasatzet, remixak iten. Baina egia da, ekoizlean figura ez badu ulertzen Euskal Herrin, remixera naia, ni te cuento. Esan nahet,
bazeon momentu bat elektronikan EDM-a atope zehonen eta hardwell eta abitsi eta movida jende guzti hau superfamatua zanen, behaien remix bat igual ezakit 40.000 euro balio zitula. Eta hoi patu itezan eta pues hola funtzionatzen zuen, en plan, izen bat zeukan norbaitek remix bat itea. Gaur egun ikuste kolaborazio bat bezala ulertzea askoz gehiago eta lukela behar, baina bueno, bai. Bueno, Bikote, eskerrik asko etortzeagatik, utzi behar zaituztegu, penaz ere bai, baina bueno, igual blokearekin goazen eta mila eskerrik asko. Opa, Bikote, eskerrik asko. Alai, eta Alejo. Bueno, Alai eta Alejo, asko dakite, ikusi duzuen bezala. Pilo bat. Eta azken blokearekin goaz. Iruzturgilaren sindromea sentitu dut, Julen. Baizea. Wow. Bai, azken gonbidatuak, managerrei buruz, managerren munduan sartuko gara. Bueno, batetik ondo ezagutzen duzuen Jokin Pinatxo, Janus Lester hemen da, 2022an abiatu zuen bere ibilbidea eta dagoeneko euskal musikaren estenaren toki garrantzitsua hartu du. Eta bere alboan, bere karrera profesionalean, bide laguna den Ander Merino, musikaria izateaz gain, G-Musika, management eta booking agentziako kidea da bera. Txalo bero bat, biei mesedez. Entzun daitezela txaloak behintzat. Apa, Bikote. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Zuburruti, du. Bueno, hasiko gara, beti melodiekin hasten gara, lehenengo Anderri horrela zuzenean. Produkzioa eta managementa. Zu hor ibiltzen zara, zer da zehazki? Ze gero bookinarekin sartuko gara ere bai, baina badira ere bai hitzak super erabiliak, baina nik uste jendeak ez dakila oso ondo. Karo, ekoizpenaren inguruna hitz egin dugu, ekoizpen musikala orain arte, zuk beste motatako produkzioa egiten duzu baita ere, eta managementa ere bai. Zer da zehazki hori? Zein da zuen funtzioa? Produkzioa mintzan ere funtzioa da, erabakitzen den dena, ez? Lantaldean erabakitzen den guztia, aurrera eramateko hoja de ruta edo egitea. Ez bakarrik kontzertuena, ez dakit, erabakitzen den edo zer gauza. Azkenan da bidei batea bezala, ez? Bidei bat antolatzen dezunean, jakitea nun egon barzean ez dakitze ordutan, itzala berandu iritsi da, orduan pixkat 15 minutu lehenago jarri ez berandu iristeko, eta guzti hori ez, azkenan logistika guztia lotzea. Orduan kontzertu bat izan lehike, edo izan lehike bideoklip bat, izan lehike edo zer gauza. Hori da, azkenan da hori, egin beharreko edo zer gauza. Eta nik uste ezakita besti berri batean zerbait egin behar balin bada, kontaktu balin bada, ja erabakidean gauza bat egin behar balin bada, eta marroia edo ez marroia, baina bueno, azkenan da egin beharreko guzti hori kudeatzea, edo bintzat informazio hori zuko eukitzea, berari burutik libratzeko. Ez dait, lana. Managementa marroia handiagoa da, zer da managementa zehazki? Ez da, nik urutzeten bezala bintza da artistaren lantaldean, edo musika talde bat balin bada, artista bat dauzka musikariak, eta dauzka managerra. Eta managerra azkenean nik ulertzen dut, musikari bat bezala izango litzake lantaldean dagoen pertsona bat, non entzuten dion esaten duen guztia, eta jartzen dion terreno bat, epe batean, izan daiteke urte bete, 2 urte edo lokesea, honen bilagoaz, hori egiteko, ezagutu behar ez du artista, euku behar dituzu konbertsazio asko, eta niretzako importanteena hor da asteroko bilkura edo, astero egunero, perintzait. Asko ikusten da ez, jo que se. Egozen momentutan eukitzea berak artista batean normalean agobio puntu asko eukitzen ditu, edo duda asko eukitzen ditu, eta idaztea edo deitzea, aukera hori izatea zuk, berak ikustea zu hor zaudela. Eta pixkate eramatea, berak egin nahi duen hori egin beharra epe batean jartzea. Figura ezagunena bada, musikarietatik edo artistetatik, figura garrantzitsuena izango litzateke ere bai, esango nuke, nik ezakit galdetzen dut. Zer litzatze izu? Ezinbestekoena. Niretzat ezinbestekoa bai, batez ere, egin beharren artean edo egin beharretaz gain ikustu dolako, managerrak emate dizulako pixkat perspektiba ez, eta batzutan artistak berak, nolari den, bera bestitan, bere kontzeptuan, bere kontzertutan ere bai pixkat bukle hortan, aktualitatean lanean, eta nahi gabe, etorriko den hortan ere bai lanean, eta pixkat egindako hori ondo egon den edo ez den egon, pixkat ziklo, batzutan toksiko, batzutan sartuta zaudenean, ondo egoten da, pixkat manageraren pertzepzio hori ez, orokorrean publikoak esango dizu edo oso ondo, edo oso gaizki, eta pixkat batzutan gris horietan bizien norbait
bide lagun eukitzea, esperientzia bat eukitzea ere bai, ondo etortzen da. Kanpo begira da hori, ez da. Jokin, ez zuk zer eskatzen diozun manager bati? Zer da zuretzat ezinbestekoa? Hau, pixkat, denbora partekatzea, batez ere, ze azkenean bada pixkat, bai musikariona, bai managerrena, baita produkzioan lan egiten duen jendearena, pixkat, beti estutasunetan biziaren lanak, hau da ez dago denborarik inoiz ezertarako, eta orduan norbaitek zuri denbora hori eskaintzea, gaur bilera bat hartu, gaur bazkari bat, gaur Alejon etxera jun, eta bertan zerbait hartu, eta pixkat proiektuen inguruan, abestien inguruan, eta batzutan, zure bizitzako gauzen inguruan, hitz egitea pixkat, lur hartzeko, ze batzutan, esan bezala, pixkat zirkulo biziosoetan eta toksikoetan sartzea erreza da, ze nahi gabean nik uste dut musikari askok eguneko 24 orduak eskaintzen dizkiotela horri, orduan uste dut, badagoela horrelako, ezaugarri arriskutsu bat, pixkat toksikoa bihurtzeko, eta nik manager bati pixkat denbora eskatzen diot. Musika ogibide nagusi bilakatzea. Hori bada askorentzat nahi bat, esango nuke. Lehenengo ea posible den, zure kasuan ikusten da baiet, zure okeraz banago, zure ogibide nagusia derako orain, baina galdetu nahi nuen gehiago arrakasta helmuga edo abia puntua den. Hau da, zorte ona izan behar duzu eta zorte on horren bitartez lortzen duzun arrakasta da abia puntu, edo helmuga bat da lan asko egiten duzulako eta apustu bat egiten duzulako utxean, hasieran. Nik beti pentsatu izan dut, profesionalizatu baino lehen lan egin behar nula hortan profesionala izango banintz bezala. Orduan, ez dut inoiz itxoin diska batek funtzionatu, eta orduan hartzeko erabakia, guain nire jarrera izango da, hontan profesionala izango banintz bezala, izik eta beti saiatu izan naiz gaina mundu guztia ordaintzen, nik, uste dut denokin dugula, mundu guztia ordaintzen, zuk zure profesionalizatu aurretik. Denok ustez ez baina. Gehiengoak beti hori egin dut, eta nik uste dut azkenean zure lan dinamikan arabera, behar bada, gauza batzek funtzionatzen badute, gero, ez da gindula esan, beti pentsatut zortea iritsiko dela, zorte horrek lanean harrapatzen bazaitu. Orduan, lanean geroz eta denbora gehiago pasa, eta geroz eta pixkat exigenteagoa izan zure buruarekin, nik uste dut, behintzat tren hori noizbait agertuko dela, nik uste dut ez. Behintzat, haure beti garbi eukita, nik jorratzen dudan musikan, jorratzen dudan arloan, ez dut uste oso konparagarria denik nik egiten dudan zerbait, beste kulturaren dauden beste arlo askokin ez. Baina bai, nik beti pentsatu dut, eingo duela lan hontan, hau nire lana izango balitz bezala, noizbait nire lan bihurtzeko, ez? Eta uste dut, premisa hori izan behar dela, bestela beti gongo zara horri itxoiten, eta itxoiten bat zaude, seguru ez dela iritsiko. Segurtasun hori erakusten duzu, ez dakit gauzak garbi dauzketzu, ez dakit ala sentitzen, bai? Ala, bai, garbi. Hori, euki behar dezu, nik hori ikusi bat ez, urte bete honetan edo urte eta piko egon nago lanean berarekin, garbi daukan gauza da hori, laneako kapazitatea, hogeita lau ordu egotea pentsatzen edo behintzat buruan zara daukazula, deskonektatzen ez du nahi bai, deskonektatzen ez du, baina bueltatzen zenean kapazitatea hori brum, dena oso gaur eukitzeko. Niretzako hori, azkenean, manager batek edo lantalde batek egiten du, eta baude diferentziak bat eta bestean artean seguraski, eta estiloak ere bai, baina garbi dagona artistak ez badu hartzen hori niretzako bintzat. Ez badu esaten, hau da nire ogibidea, eta ontara jarriko naiz, eta horrek soporatzen duen guztia egiteko peste egoten balima da. Hori balima dago, biz daitezke horretik, bestela oso zaila da. Eta, barkatu, esan nahi nik nahiko ondo bereizti ditu dela, ze, lantaldekoek esatiate banaizela gauzak oso garbi ditun pertsona bat, eta nik askotan sentitzen dut ez. Eta, ez du hitz egin hau, baina uste dut iristen naizela punto berdina beti, teorikoki badakizkidala edo sentitzen dudala argi gauza batzuk nola egin behar dian, baina ez ditu dela inoiz segurtasunez egiten gauza horiek ez, orduan beti bizitzarela, jokin hau garbi zenun, eta zuhuntzea hogei beldurrekin gainean, hankapuntetan ez, pixkat horruntza, orduan bizigarela pixkat, bai, zerbait egin nahi hortan, baina askotan
ezakizkizula oso ondo nola egin, ez? Oso horreza esatea, bueno, bai, nik uste dut, lanean baldin banago 24 orduak, profesionalizatuko dela. Gauza bada hori esatea eta beste bada, bueno, lanean zauden 24 ordu ditan, nola egingo dut lan, zertan egingo dut lan, zertan inbertituko dut nire denbora, hor sartzen dira asko zalantza gehiago, eta nik hori ez dut berezik beti garbi eukitzen, baina... Ez, igual ez da garbi eukitzea, baizik eta nik garbi daukan gauza bakarra pentsatzen egin zela, hortan. Orduan, berdin du ez, baina, bueno, garbi ez eukitzea ez da niretzako premisa bat, lanean jarraitzen badezu hortan, pues azkenan nik esan ditek gauza bat, zerreko esan ditek beste gauza bat, zure lagun batek esan ditek beste gauza batekin iritsiko zea garbi eukitzea. Baina garbi dagoen gauza bakarra da, lanerako prest daudela egunero, eta hori da niretzako. Bai, managerrantzat, lana ere erraztu egiten da, imaginatzen dut, badakizulako, bueno, egingo duela. Ez dakit zuretzat zer dan zailena zure lanean, management? Zailena. Batzutan igual konfliktuak eta sortuko dira, igual artista batek... Eske, horra dibez, ni behintzat, bai, managerrekin oso pozino. Raperoekin ez delako. Ez, broma baina esaten da askotan. Zer esan du? Raperoekin ez delako. Hori da, ez dagoelako raperorik. Gora popa. Egia dara bai, nik konsideratzen dudala sorte ederra dudala, bai Ander eta bai Sergiokin ere, ze... alde batzutatik izan daiteke oso horrez, oso komunikazio zuzena eta anitza dugulako, baina, ez da, persona intensoa naiz, orduan, zure izararen arabera, jakin barri duzu jasotzen ere mezua gaueko 11etan, goizeko 8etan, arratsaldeko edozein ordutan ez, egon daiteke jendea, pixkat, eta nik askotan ez erantzun, ez naizari erantzun bat orduetan bueltan itxo egiten, baina, zure 24 orduetan hor zauden bitartean, nik uste dut, artista bezala ederna dela ikusta zure lantaldea ere bai, 24 ordu dagoela horrez, orduan, niretzat hori kriston suertea. Bai, baina, egia ez, igual, aurreko lanetan eta esate zule ez, ostia, derbendiru zeizu mail bat, edo, WhatsApp bat, edo amaretan ez dezu, baina, iristen den puntuan nun ez dan karga bat, azkenan da lagun batek bilatzen badizu bezala, ez? Karo, esaten badiazu, hau egin behar da, no seke, ez, baina, balin bada, ez dakit ez, ostia, duatan hau ontan, edo, ostia, nola ikustezu hau, azkenean, egia ez datea. Ez dut esan behar ere, hori de puta madre honik, eta egon behar da nik, hogeita labordu joginek zaten, baina, ostia, ez bai dala kontu bat, uste baino arrexago eramaten dana, behintzat, karo, igual eskatzen maizkiazu goza... Sortez ere gautxoria garelako, pixkat denak. Baitare. Baina, ikustot, psikologo, figura hori, dala, ez dakit, egia esan behar dioztu, imaginatzot beti, ze... Baina neurtu zagian, ez, batzutan edo... Bueno, ondo esan da. Bai, horrek ere azkenan hori ez, normalean astero eta egindako bilera horiek azkenan lortzen dutena da baitare jakitea zer esan edo nola esan pertsona bati gauza bera esan da, baina segurazkin nola esaten badiozu, ez, depende nola esaten diozun, igual erreakzio bat edukiko du beste bat. Horon bai, ez da neurtu hitza, ze azkenan esate zuke esan behar diozun hori, baina agian noiz edo nola edo ez. 5 puntu balin badaude, pues igual hau esango dio lehenengo eta hola gero ja. Zagitor kudeatketa lan hori badago edo. Gero, managementa eta bookinga agertzen dira beti elkarrekin edo askotan elkarrekin. Baina booker bat ez da manager bat, ze desberdintasun nagusi dago edo horrela, motzean. Booker bat ni dakidan eraino bintzat. Da hori, kontratazioan ibiltzen dena, ez? Kontzertuak saltzen. Eta manager bat da... lotzen dizkiona artistari, ez? Hori da. Eta managerra da, egon bar dana artistarekin, ez? Artista entzuten, entzako hori da. Iristen zaio dena iritsi behar zaio managerrari, gero managerrak badakilako, nola eta noiz esan artistari era ordenatu batean, edo depende nahi duzun, edo depende zer entzun jason nahi dituzun. Hori da, bizkat. Orain artistek eta badozue kontzeptuekin, ez, laniteko, ez dakit beharra edo bai ikusten dugu, ez, badagoela kontzeptu artistiko bat diskoaz gain, ez dakit hortan laguntzen dizuen agentziak, management agentziak, edo hau bada zure, hau sorkuntza nerea da, eta nik ez dut inorren aholkurik jasoko, edo badago elkarlan bat?
Nik uste dagoela elkarlan bat, baina sorkuntza fasearen oso bukaera partera ja, ez? Nere kasuan behintzat, bi disko inditut orain arte, eta kontzeptua edo pixkat, nola esan, kontzeptu bisuala, ez? Diska edo lan bati ematen digun kontzeptu bisuala, beti etorri da, sortzen ari nintzen bitartean edo ondoren, ez? Ez, justu lehen kilikek aipatu duen bezala, nire itzit inoiz gertatu, garbi ukitzea kontzeptua edo zer egin nahi dudan, diska bat egin aurretik eta gero abiatzea, ez? Beti kontzeptu hori joan da sortzen ari nintzen bitartean, ez? Orduan, fase guzti hortan, nik partekatze ditut maketak, partekatze ditut pixkat ideia solteak eta, baina ere bai usteet, bai Anderrek eta bai Sergiok ulertze dutela, nire hasierako konpartitze hori dela pixkat ere, segurtasun bila, ez? Pixkat, ez? Baino, ere bai pixkat usteet hasieran markatzen dudala distantzia hori, nik nire egin nahi dut, eta gero bai, diska osatuta dagonean, eta gehiago honi, irudio bat, edo kontzeptu bisual bat, edo klip bat, edo dena delakoa sortu nahi dugunean, behar bada, nire esparrutik pixkat urruntzen den zerbaitekin laguntza behar dudanean, hor bai botatzen dudala, batez ere Anderretik, Sergiotik, lantaldera momentu egiten, gehitu daitezken beste pertsona batzuetatik, baina, claro, badirudi gero azken produktuan, hau da, diska baten, disko fisikoan, vinilo baten, eta bi bideoklipetan, asko dela ez, baina kontutan hartuta, igual urte eta erdiko sorkuntza bat izan dela, eta hau izan dela, sorkuntzako azkeneko 3 hilabeteak, o 4 hilabeteak, proiektuan arabera, baina bai, pixkat azkeneko fase hortan, ni bai botatzen dudala pixkat laguntza bila. Esan nuke, Janus Lester badela proiektu bat hazkunde oso handia izaten ari dena, edo jasaten, esan barru, baina, jasan, igual, hitzik egokiena. Baina, bai, sekulako hazkundea izan duzu, azken 2 urtetan, gaur egun ikusten dugu mainstreamean batez ere, nik agian hor kokatzen zaitut, ez dakit, norbait ezaguna zeralako, eta zure musika jende askok ezagutzen durako besterik gabe, ez dut hainbeste esaten estiloagatik. Baina ikusten da hor, azkenengo boga hau dela makrokontzertuena, arenak, estadioak, badago norgehiagoka puntu bat esango nukenik, eta batez ere, sabaia etengabe hausteko behar hori, ez? Ez dakit, nun zauden zu, zentzu horretan, eta nola ikusten duzuen hori, edo nola ikusten duzuen hori, eta batez ere, ea beste biderik badagoen, eta ea honek estanda egingo duen bestela. Ez dakit, nola ikusten duzu argazki hori? Argazki ikustut pixkat kanpotik, orain gauz ez. Bai egia da, nik ustut asko gaudela hau ikusten, nora joango den horren zain, ez? Egia da, azkeneko urtetan, bai sortu dela, ez nik pertsonalki, baina behar badik hartzen duzun horrelako norgehiagoka bat, pixkat nik hau egingoet, nik gorago nijoa, eta zorionez eta zoritxarrez, Euskal Herria txikia da. Orduan nik uste dut, dola horrelako muga bat, eta usteet iritsi behar dela puntu batera, non Euskal musikak eta Euskal eszenak goruntze egin beharrean zabaleruntz egin beharko dula, ez? Usteet batetik baduela bera alderdi positiboa, hau da, egotea horrelako espazio hundiak betetzen, esan nahi duelako, batetik, handik edo hemendik diru bat erortzen ari dela kultura sailera, ze hori gabe ez da posible, orduan uste hortik, badagoela behintzat gogo eta egiteko ate bat irekita, eta horregatik esaten nik uste dudala, etorkizunean, igual nere kontra, akaso, baina etorkizunean goruntze egin beharrean, zabalera egitea hobetu izango dela, ez? Zesan nahi dut honekin, uste makro guztiak zapaltzen duela txikiagoa den oro, ez? Hemengo BBK areto hau, daba bat Donostian edo dena delako bat, orduan nik uste dut horrelako makro eventuek balio baldin badute pixkat, batetik jendea, hau da, fanak, pixkat pizteko, eta bestetik ere, behar bat duela 15 urte ez genitun gogoeta batzuk egiteko, eta horrek modu ez zuzen batean eramaten badu, behar bada jende gehiago mugitzen da, antzokiontara talde hau jun daiteke, horrek egin dezaket entidadetatik edo babesle batzuetatik, diru gehiago jartzea olako lekuetan, pixkat bizitza jartzea Euskal Herrian beti bizitza egon den lekuetan, ez? Eta horren bitartez mantentzea makro gauzak, ez kontrara, ez? Nik uste dut orain oso kolpera egin dula gora,
nik uste dut momentu batean egin beharko dela pixkat, bizkotxoak egiten duten bezala, pixkat oso gora, eta gero jeitsi eta pixkat zabaldu, ontzi guztia hartzeko, ez? Eta zuek uste duzue badauela publikoaren aldetik gogoeta hori egiteko, hausnarketa hori egiteko gogoa, ez da gindik sentitzen dut ontaz hitz egiten dugula, ez? Baina igual talde txikietan, baina gero ez dakit haratago doan hau, ez da bai da hau. Ez dakit, nik uste hitz egiteko gauza bai dela, ze bai da, ez, epe oso motzean ikusten den aldaketa bat, ez, leheno hain dela gutxi egunen esaten bek bat betetzea kristoan azala, ez, eta urte gutxi barruia bek bat da, gasi, ez, jiran, ez bat zaparatzen bek batetik, ze jira, ez, ingo dezu. Eta gira, oso epe gutxian ikusi dela hazkunde oso handi bat kantitate guztioi begira, ez? Bai hori, babesle gero eta gehiago, diru publiko gero eta gehiago, kontua horrez, ze nun dagoen langa eta langa hori gainditzea, betiten gabe gainditzeko langa hori ona den. Nik uste dut nolabait mugatu beharko litzakela, hori da nire iritzia. Ez dakit nola mugatu beharko litzaken, baina etengabeko langa igotze hori azkenean, adibidez, tokietan jartzen bagea, ez dago gehiago, ez? Estadio bat baina handiago horik ez dago, orduan ja, ez, kontzertu bakarra egiteko, bum. Orduan nik uste dut bai, ez dakit, nik ez dut konpartitzen duten eguneko egunean esan dezuna, ojala hori izango balima da, baina ez dakit ez otean jende askok urtean eukiko duen txek bat, ez? Jo que se, oporretara noa udaran eta noa ikustea estadio batera kontzertu bat. Eta sagardotegira, ez? Hori da. Nik ez dut uste hori gertatuko denik, Nik uste dudana da, igual, ikuspuntu positibo batetik ikusi nahi dudalako ez, uste dutela edo hori, edo antzoki askok itxiko dute, sala askok itxiko dute, eta bakarrik ingo ditugu urteko lau txekoiek, orduan, bada pixkat, guain nahi esaten zulako ez, uste dut, ezin diogula eskatu publiko guztiari gogoeta hau egitea. Uste dut, guk bizi dugula intensitate batekin, nire kuadriekuek bizi ez dutenakin. Orduan, nik uste dut gauza guztien gogoetak ezin ditula egin mundu guztiak. Nik uste dut denok bizi garela gure anbitoko gogoeta batzuk eginez, eta beste batzuk egitituzten gogoeta hoien ondorioek edaten. Orduan, nik uste dut gogoetak askoz gehiago daudela gaur bezalako mailetan, eta hemengo ondorioak iritsiko zaizkiela publikoari edo zein musika kontsumitzaileari, ez? Orduan, ez da uste dudala, bizkotxak pixkat bera egin eta denontzat iritsiko dela, baizik eta pentsatu nahi dut, gogoeta horietan egongo dian, mailetan egongo dian pertsona horiek ikuspuntu hori izan nahi dutela. Bestela, bihurtuko delako, musika estena, sagarrotegi estena. Hori da, mintzat egon bardan, niretzako bai da egon bardan gogoeta bat, ez? Berdin duz, ez? Hainbat eta zirkula gehiago edatu, haueto, baina hitz egin bardan gauza diruditzen zait, bai, ez? Igual, jende batekin gehiago hitz egin dut, beste batekin gutxi, baina nik uste sanoa dela hortaz hitz egitea, ze bestela azkenean uste denei toreko zaigula gainbera hori, nola baita. Amaitzen ari zaigu denbora, tamalez, egin gogoeta, jendeari hori esango diogu. Datorrela gaizki, ez, normalean. Eta besterik gabe, eskerrik asko etortzeagatik, Jokin eta Ander, orain Janus Lesterrek zuzenean joko dugu. Hemengo makro antzokionetan. Besterik gabe, eskerrik asko zuei ere bai, guau eta YouTubetik jarraitu gaitu zuen hoi, eskerrik asko Salabekara etorri zareten hoi bereziki eta... Eta musika bulegoari ere bai, eskerrik asko, gure lantaldeari, hementxe aritu zaretelako, talde teknikoari, produkzioari, eta sare sozialetako lankidei ere eskerrik asko. Astelenan irratibidez emitituko dugu gaurko saio hau, iluntzeko 8etan beti bezala, batematek berrik zentzunei baldin badu edo galdu baldin badu, hori, jakin dezazuela. Mila esker. Agur.
Lore zain zure negarrak lurra ondu dezake. Iriko txoko guztiak urez bete arte. Malkoek gainera eroritakoek esan didate. Lorea argiri gabe ito daitezke. Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Kaleak jendez beteak ezin dira loratu. Euriak hazi guztiak eramaten baititu. Bidea hazi gelditu. Sustraiek urputzuetan ezin dute errotu. Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Lara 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 la, lara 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 la, lara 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 la, lara. Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Lorerik gabe galduta gaude. Lorerik gabe galduta gaude. Lorerik gabe galduta gaude. Mi esker. Beldur nire hauzie nondoratu ez nazaten eta mamu guztiek sua itzali ez dezaten. Su argitan izarrak josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Berriz elkarrekin amesten, handitan zer izan
izango garen, hemen edoa. Beldur nire hauzie, osorik janazaten. Eta mamu guztiek sua itzali dezaten, su argitan izarrak josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Berriz elkarrekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edoan. Su argitan, tan, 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 tan. Su argitan, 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 su argitan. Su argitan izarrak josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Berriz elkarrekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edoan. Su tan, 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 tan. Mi esker.